Eta ara, zer gertatu zaidan. Etxerik gabe geratu naiz. Ai, ilintzen ari du. Eta ni etxerik gabe. Ai, repe. Zer egin behar da egin gora? Ara! Hauxe da! Pisua salgai duen etxea. Pentagrama ez daukat, ez da eurosentimo bat. Nola erosiko dut etxea. I repe beti flipatzera gogote. Baina guapi! Horko bankutikan, lehenengo pisura igoko naiz, eta gaur gauen behintzat lo egiteko. Goxo horretzan goraiz. Laguntza! Zer da? Zer demontrik ezatzen da? Hemen! Itxoin! Ea, hori gesta lortzen du da. Baina ez dira! Ez dira, txiko! Lagundu! Baina ez da ikirimak! Tio! Eba eskua! Lagundu ze! Repenaini rockeroa Zintzilik nagoni lehenengo